Iepa, egun bat gutxiago, joder! Unai, oida hoi, jarrera! Aitor, ze pasatza, ze aurpegi da hoi? Begira, nereak egun pare bat daramatza zerbait esan behar didala esanez, eta orain eskutitza gutxi dit, eta korrika joan da, erosketak egitera. Ostras, horrek ez da gaitxura honik, Ja te digo aurpegira esan nahi ez badizu, malo! Konfinamenduen ostean, Wuhanen izugarria egin dute gora, dibortxoek eta haurdunaldiek. Kutxo, da nereak dibortzio eskatu behar dizu? Keba, haurdun dagoela fijo. Berriz? Eta laba bat, ondo, guai, txatxi, baina, eta bi, ez dakit, lan gehiago, baina, bueno, ondo, elkarrekin jolasteko, baina 3. Saskiba loi taldea osatu dezakezue. Ez gara, etxean sartuko. Eta akademia itzita daukat eta ez dakit noiz arte. Eta garrantzitsuena, jada ez daukat energiarik 3. bati aurre egiteko. A ber, Aitor, Ireki eskutitza, agian ez hori. Azken egunotan seinalea bakarri jaso ditut. A ber, baina ze seinale, adibidez, a ber. Begira, lehenengo seinalea. Gainontzeko haurdunaldietan, nereak izugarrizko usaimena garatu du. Bueno, gaur goizean nere albotik pasatu da, eta izugarrizko izerdi usaina nuela esan dit. Aitor, baina zu noi dutxatu zinen azkeneko aldiz, Ez dakit, duela 3 egun ez dakit. Ba hori! Begira, aurreko haurdunaldietan eduki duen gauza bat sotina izan da, baina sotin oso agudoa. Gaur goizean, bazkaltzen... Aitor, baina sotina eukitza munduko gauzai normalena da, ez? Ja, baina hain agudoa... Bardo, ginekologoan ahun beharrean, maiku normal baten ahun behar gauta kitio, baina nunda barazoa. Ez, begira, beste seinale bat. Atzo, lagunekin izketan eta zuen alkoholik edan. Ur botilarekin egin zuen topa. Nork eta nereak. Bai, oi, baina gauza triste goik. Aitor, ez altzara gogoratzen. Eren egun segulako zepelina harrapatu genuen 3, eta zuk zure etxeko alkohol guztia edan zenuen. Egia, diago zen bertan ardo botea baten, bide hasio handa bezea, nire teatu baina, atxuzan da gainera. Egia baina badaude seinale gehiago. Begira, aurrekoan, umeen logelako altzairu guztia mugitu zituen leko gehiago egiteko. Konfinamenduan, denok bezala, Aitor, egon lasai, hori paranoia bada bestik ez. Begira, mezu bat jaso dut. Nerea mezua. Aitor, farmazian nago enkargu bat egiten. Zerbait behar duzu? Ikusten farmazian. Bai, Aitor, farmazian, eosin gauza, eosin daiteke, ara, ni behin zapatatzuk eosin ditun. Oso komoduak, itxusik joai. Pentsa, jaionek eskutatu intzizkian. Aitor, buru gogorra zara. Ireki eskutito joan txobertan, a ber. Bale, ba. Urduri nago, Ia ba. Kaixo, Aitor. Beldurra ematen zidan zuri hau aurpegira esatea eta eskutitz bidez esatea pentsatu dut. Toki pixkat egin beharko dugu etxean, zeren hemendik hilabete batzuetara 5 izango gara. Ikusten, Jos! Ikusten, azkenean behak arrazoi. Aitor, hat-trick! 3 alizbota eta 3 gol! Txapelduna! Barkatu. Bueno, hori da guztia? Ez jarraitzen du, ia. Konfinamendu amaitzean, nire ama etorriko da gurekin bizitzera. Jo, eskerrak! Ostia. Etxekoak gara